Bueno, ongi etorriak beste behin, Baleako beste kapitulo batera. Azken kapitulora oporrak hartu baino lehen. Hori, egia da. Hala da. Zelan joan da, bueno, zure preudako denbora txau, zelan joan da? Udaberria, ba... Bueno, udaberria osoa, igual ere ez. Bueno, zati bat, azken zatia. Azkenengo pare, ez... Zein? Azkenengo bilabeteak edo, zemuz. Bueno, ba, eventoak egon dira, baino batzuk galdu ditut. Eske azt, ikasten egon naiz. Ez emuz ikasketak? Bizitza baino beto. Horrek zer esan nahi du. Ah. Vale, lo dejamos ahí. Nirea kondo, eh? Dena gaindituta, amaita. Éxito. bueno, hortaz aparte, Gasteizen, egon dira eventoak, Txagoko jaia, Judimendi, Adurtza, baten bat azten badugu musu bat. Salburua, dendena. Oso ondo. Bani etxe, EHZ-etatik nator. Anda. Oso ondo pasatuko hemen, estudioko jendea ere egon da. Eta gustora? Ondo, oso gustora, bai. Baina mendik igual, ere, no se, gombidapen bat urrengo urterako, pixkat, deskantxo zona gehiago egoteko eskaria. Oso polita izan da, oso zainduta, éxito, baina krisian egon naiz pixkat horrekin. Eta bueno. Komunera joatea, ja nire kuento. Ez que batzutan komunera joatea, eta komunak, batzuetan, nire naiz egon. Hauek ziren, komunak biztekin. Ah. Pale bat, beste pale bat, beste pale bat. Eta goian zen dela ja, jendea ikusten zenuen. Eta jitsi bat zenituen prakak eta jesaren. Increíble. Inoiz ez ditut horrelako komun batzuk ikusi. Komun boierrak. Muy fuerte. Muy fuerte. Gero gondira iztriputxo bak ere bai, denetarik pasatu da. Uf, bolkete bat komunen. Mas que bolkete, averia, bai. Bai, bai. Baina, bueno, musu bueno. Bat, pertsona horrentzat ere, bai. Eta estela ondo, eh? Osa, pixkat txar... Osa, bai, sentitu nahi zarra. Kariño, ya, hogeita mar. Muy fuerte. Ez que zutagar, baja. En la media de edad. Jaizte zen nuen edo igotzen. Ne, bai. Edo berdintzen. Berdintzen, berdintzen. Ah, behitu. Neutralidadean, bapatean. Lo que nos gusta. Eta hori, horrekin, horrekin. Pues oso. Nator gaur. Bueno, pues a ver, igual, azaldu barko genuke zer egiten dugun, desta gisa... Horrela jantzita, no, hombre, oraindik ez. Oraindik ez? Ah, bai. Pues joaz daitezta pentsatzen, zergatik ematen duen. Ez kegia da. Naizela apur bat. Bueno. Konbidatu bueno. Berezi batek lagundu du pixkat outfitarek. Egia da. Gero kontatuko dugu. Eta pentsatuko duzu ere, zergatik nagoen, ez? Kamisa beltz batekin eta txaleko batekin. Normalean ez da gure outfita. Gero... Juan pentsatu. A ber, egia esan konturatuko ziren. Ez da, jente ez nire ez da. Igual jaske kontatu dugu. Bueno, Laura, zer... Hortengo saionetarako ekarrituzu berriak edo... Ba, behitu. Aur, ez daude berriak. Ja, uda berria, uda, ez dakiz zer, berrien movida hori ataskatzen zitzaiko. Ez daudelako berriak edo... Hombre, berriak badaude. Ah. Ai, koño, bai, bat dauka... Berri bat dauka seguruan? Bai. Laizter, aurki, berehala, segituan... Gasteizko antzokia inauguratuko da. Broma da. Ez. Bai? Inauguratuko da. Que fuerte. Super polita geratuko da. Demora dugu. Demora izan dute. Bai, bai. Así que geratuko da. Bueno, ba, se o sea, hasta aquí te berri una, ¿no? Uno, ¿no? Qué bien, normalean kontatzen ditugun berriak ez dira inoenak izaten, ez? Hori egia da. Eta ez dela ekarri dugu gaur. Gaur ekarri dugu berrien atasko horretatik ateratzeko, lokatzetatik ateratzeko. Beste lokatz batean sartuko gara. Bai. Bainatuko gara efemerideekin. Wow. Anari izango bat gainera. Eskerrik asko anari. Ez? Adibidez? Eta zer da efemeride bat? Akegu. Oie. Hemen jartzen du. Zer.
Abai, claro, ba, zerbait gertatu den zerbait relevantea. Gogoratzeko modua. Ah, vale. Bueno, ba, ez dugu eguna izango oraindik. Goiz da. Baina egun horretan, 1960garren urtean, el avión kohete X-15 lortu zuen 3,450 kilometro orduko abiadura. Rekord mundial para aviones tripulados. Jode. Ni egia esan pozik egongo naiz uda ostean 60 kilometro orduko abiadura hartzen badut. Eske oraindik ez dut gidatzen. Osan da da txistu. Poliki poliki. Bai. Eta data horretan, 2011an, apur bat urrunago joan gara, non eta Txilera joan gara, eta ba bueno, ikasle mugimenduaren baitan, zer egin zen? Kacerolazoak. Hola da euskeraz kacerolazo. Lapiko... Lapikadak. Lapikada. Está que no la esa tan bien, ¿hortik? Lapiko... Yo qué sé. Txilen gertatu zen. Hezkuntza publikoaren aldeko aldarri bezala, ez? Bai, kacerolakoa. Zer gehiago, nor jaio zen egun horretan? Bueno, jende... Zerako lista topatu dugun. Lista oso... Internet zoragarria. Jaio zen, bai. Zapatero. Adibidez. Jaio zen ere, beste bere herrialdeko presidentea izandako beste pertsona bat. Obama. Barack. Eta jaio zen ere, muy fuerte, Amaral. Amaral. Es que muy fuerte. Buen material karaoketarako. Es que ricasco, somos tus amigas. Eta egun horretan ere, leku desberdinetako jaiak ospatzen dira, ez? Porque ez gara sartuko beste gai batzuetan, baina jaiak gustatzen zaizkigu. Por lo que sea, igual bai. Eta nungo jaiak ospatzen dira. Aranberrikoak. Aranberri, Gipuzkoak. Izan zitekeen. Aranberri non? Aranberri, Mexiko, Nuevo León. Egon da zaude? Ez. Ni ere ez, la verdad. Eta nola ditzen dira jaia? Feria del aguacate. Asi, random, dato random. Eta hortaz aparte, nongo jaiak hasten dira egun horretan? Gasteizkoak? Agian? Dices? Yo digo. Qué fuerte. Eta zer dakizu Gasteizko jaien inguruan? Ba, bueno, ez gehiegi, ez pentsa. Modu motzean. Modu motzean. Osa, ez dut eskatu. Lolo. Eta hortaz aparte. Eta hortaz aparte. A ver. Hortaz aparte, pues egoten da musika, kaleetan. Txarangak. Ojo, que aurreko egunean ez dakit non nengoen, ez dut oroitzen. Eta txaranga bat zegoen, eta jende guztia super pozik, en plan, ba, una txaranga, pasote, wow, a mi no me produce, o sea, como oso ezaguna da guretza txarangaren, o sea, asko gustatzen zaizkit, txarangak, baina no era algo como novedoso. utzi diogu baloratzeari, baino, niri asko gustatzen zaizkit. Oso guai daude txarangak. Gaur, ere, txarangaren alde. Txarangetatik gertu ibili den pertsona bat etorriko da. Bai, Spoiler. Jo, eske pertsona hau saiatu gara oso motz deskribatzen, pero eske saia egin zaigu, Curriculum totxoa dauka hain gaztea izateko. Totxoa eta oso, no sé, desberdina. Un poquito por aquí. Interdisciplinarra. Bai. Bai. Da, zeu gehiago. Pues, jaietan, egoten da, jaiak inauguratzen dira. Geisten delako, zer? Vale. Zer? Geisten delako? Geisten delako pertsona bat. Pertsona bat da. Osa, panpin bat geitsi eta pertsona bat igo. Bai. Eta, bueno, garazi, a ber, nor daukagu gaur hemen gure? No, eske fuerte, hori esan baino lehen. Osa, pertsona honek, para batir el rekord, porque, claro, ze oroitzapen daukazu, porque nire oroitzapena izan da beti pertsona berdina egon dela hor. Bi personaje desberdin ezagutu ditugu, ez? Bai, baina, bueno, nik behintzat gehiago goratzen dut. Baten aukeria.
Eta, Gehiago gogoratzen dudala bat. Sí. Gorka. Vale. Ta egon gara salseatzen eta pertsona hori 21 urte, ez? Más o menos izan da. Bai. Celedón, venga, lo voy a decir, no me aguanto. Es que... Ya, ya, vale. Joder, misterio, hau jarriko izen burua, Celedón. Baina, hau de jolazten hemen. Bueno, 21 urtez, jartzen zuen, kenduta COVID-aren urteak, hor. Bueno, bueno. Claro, eta gaurko gonbidatuak, eukibar, o sea, eukibarko zituen 50 urte, rekorra, nola da, batitzeko? Irazteko edo. Ojo, cuidado. Al oro. O sea, que 22 urtez. 22 urte. O sea, zenbat urterekin izan behar du Celedón? Como zenbat? Berak zenbat urterekin, o sea, zenbat urtera arte egin izan behar du Celedón? Pero tamar urtera arte. Vale. Asko da, eh? Bastante, egia esan. Ba, bueno. Ya está, ya, ya utziko dugu misterioa. Eta, oso txarra gara orte. Joder, guazen aurkeztera gaur gurekin daukagulako Celedón. Zerbait esan nahi duzu? Etxo una casa nueva. Bai, komenta nahi balkon. Ba, bueno. Gaur gurekin Iñaki Kerejato. Eta nor da? Celedón. ¿Qué pasa? Bueno, Iñaki, meses. Sartu ona. Kaixo. Kaixo. Esan behar dizuet gauza bat. Nos hemos... No, 21 urte baino gehiago ezin da inor egon. Ah, mira, hori esan ekien. Da, holako leino eskrita eta hauka zentzu bat. Lehenengo Celedón, izan zela Jose Luis Isasi, horrek eman zituen 22 urte. Vale. Eta hor dutik, bakarriko 21 urte segon alizan dira. Eta da ez pasatzeko... Hori da. Da errespetu moduan. Dira. Eta hori da asuntoa. Eta de hecho, ere orain aldatu da pixkat asuntoa. Eta nik emango ditut bakarrik 5 urte. Pixkat herrikoiagoa izateko hau eta jende gehiagok... Hori da. Jende gehiagok aukera izateko... Kaska aukera dago, 21 urtez, osea... Bizitza osoa da, ia. Zuzike, osea, nik ez dut oroitzen, osea, nik bakarrik Gorkaren aurpegia oroitzen dut. Bai, horregatik, galdetu idazunean. Egin izkiaz mozu galera saiak. Bueno. Vale, vale. Ba, orain ondo aurkeztuko zaitu. Adurtzakoa, 28 urte ditu. Musika lanetan ikusi eta entzun zaitugu, Celedón izateaz aparte. Eta, pues hori, Iñaki, DJ Malandro, irakaslea, Txek Elektrotxaranga, Celedón txiki, 2004. Bai, hori da, bai. Eta Celedón. Bai, bai. Bai, kurrikulum bastante luzea, baina, bueno, baina, a ber, hau da, guztia salseroa naizelako, oza, que noi mas, oza, que es la salsa que me puede, oza, eta, bueno, beste salsa batean sartu behar nintzen, eta, pues, dirudien benede sartu behar naizela, baina, bueno, no, bere gila da, nire gura orkestu nuela honetarako, eta, bada, zeo zer, ba, hori, ba, benetan posten nahuela, eta betetzen nahuena, porque, bueno, txikitatik oso barruan dara badan zeo zer da, eta, jo, pues bueno, pues, aukeratu naute, eta aurten izango da lehenengo urtea, eta bastante urduri nago, osea... Guere. Alerta spoiler. Bai, bai, bai. Eta aukerak eta hori nola egiten da, edo prozesua nolakoa izan da, kontatu alba dugu. Vale, blusa komisioaren barruan, kuadriabakoitzak pertsona bat aurkeztu dezake. Orduan, ez dakit, 10-12 pertsona aurkeztu dira, eta hoietatik erabakitzen da pertsona bat. Ez da bozkatzen, baizik eta erabakitzen da zein dena proposena. Orduan, pues, kriston piropoa da niretzako, sinceramente, osea, nire aukeratzea, pues, bueno, pues, que baseo zer ondo egingo dut, no se, o algo así. Engun pospozik gaude. Ze ondo. Osea, intriga pila badaukat, igual la urten jaietan, Orlelengo lerroan. Ay, a tope. Por ti bajo al chupinazo. Vuelvo al chupinazo y tal. Bai, bai, por ti... Jori, bitercas en dos vasos en vez de tres. Tremendo. Bai, bai, piropazoa da. Baino egia da, pospostik gaude. Eta hori, galderetako bat, bazen, hori nola iristen zaren horra.
Eta bueno, apur bat jakitearren, kokatzearren, ez? Nundik zatozen, nun jaio zinen. Mm-hmm. Bueno, nola iristen zara ona, no? Ba, ni, esan duzuen bezala, Durtzakoa naiz. Adurtzan eman dut ia nire bizitza osoa. De hecho, bertan jarraitzen dut, bueno, ba, hainbat gauza antolatzen eta, bueno, ba, roi horretan ere sartuta. Eta, bueno, ba, ere bertan dagoen blusatan eskakoa derian ateratzen naiz. Bere garaian, bueno, nire aita ez da Durtzakoa, baina nire ama bai. Orduan, nire aita Durtzara joan zen, claro. Por amor. Por el amor de esa mujer. Orduan, claro, bertan ez zegoen gazteentzako blusatan eskakoa deria bat. Orduan, nire aita beste batzuekin batera, bueno, aurrera egin zuten honekin. Eta, ba, justu izan zen 85ean, jaio nintzen urtean, sortu zenean. Eta ia 7 hilabetekin hasi nintzen ateratzen blusas. Wow. Bueno, hasi ateratzen, bueno, entre comillas, esa. Yeah. Ateratzen ninduten. Agentzia askorik ez zenuen. Bai, bai, osea. Claro, nahi eta beti zaten du. Etortzen zela mozkorrena. Ia lo, io, tranquilo. Eta bueno, ez nagoen gaizki, osea, que, pues bueno, zeu zer ondo egitko zuten gara horretan. Edo emango zioten mozkorrena esenari, osea, que, bueno. Bueno, ondo. Divertigarria. Hori bai. Wow. Sí. Muy fuerte. Egia esan urduri gaude, delako lehengo es entrevista horrelako personaje batekin. O sea, es que, ojo, hau ere kontestualizatu behar da Gasteiz. Claro. Claro, es que hemendik kanpo entzuten gaituzten pertsona hoientzat, pues sí, Celedón, oso ondo. Baina Gasteizen Celedonek badu es como, yo que sé, tiene una estatua también. Bai. No, a ver, azkenean, nik hori, ba, joaten garenean hortik, joan garenean, egun hauetan joan garenean jotzera hortikan, claro, hitz egiten genuen, ba, kanpoko lagunekin, bueno, Plentziakoak eta Ondarrokoak eta esaten zuten. Claro, baina garrantzia dauka, baina ze puntura arte. Eta badauka, osea, nik nabaritu dut hori, gehien bat, jende nagusian, osea, urentzako, osea, etortza eta... O sea, es en plan de, buah, Susara, ¿eh? Da, Susara Berria. Eta urentzako da, kriston oro, oera, eta, joe, buah, da, o sea, momentu horiek dira superpolita, que urentzako. O sea, no, niretzako barkatu. Eta beraiek ere, ikusten duzu nola, den supergarrantzitsua urentzako, zu ezagutzea, eta zu esatea, esatea, buah, he estado con Celedón. Claro. O sea, claro, hori la leche da. Eta umentzako ere, sentitzen aiz pixkat olentzero. O sea, es que da pixkat ez... Da rollo hori, bai. Rollo mitologiko bat, rollo en plan de... ¡Buah! El muñeko que se hace o sea, preso. Bai, bai. Rollo gargantua. Gargantua. A ver, gargantuaren kontzeptua, hori, de, debate bat egin dezakegu horren inguruan. Umea jan eta kaka egin, pues bueno, pues... Está aquí. Fuertea, fuertea bai, no, fuertea gargantuarena. Baina horrelakoa gara euskalduna, que es lo que hay, osea, así somos. A ver, gero ere, botatzearena muñekito bat, por un cable, bai. No? Eta gero, de repente, bihurtzen da, ez dakik gun nola. Hartzila mortzila. Da, pur bat, rollo Spiderman. Bai. Osa, orain, zara, Iñaki, baino, menigo txira. Pra! Bai, ese rollo, bai, bai, bai. Pues bueno, bai, jendeak esaten du. O sea, eta jende batek ez du oso ondo ulertzen, ni lankide batekin aurreko gunean, jarri barri izan genituen hiru bideo, asaltzen. A ber, geisten dena ez naiz ni. Baina nola zara izango zu, zigena tera barzara. Digo, a ber, baina geisten da panpin bat, eta gero panpina bihurtzen da pertsona. Ba, bera, txorrada, o sea, eta, oske, okay. Nire oso lagun bat arrasatekoa dena, ez que zuen ulertzen. Ez zuen ulertzen, benetan. Eta, pues bueno, pues, zorrela egiten dugu, osea, eta kanpoko entzako egia da, ez diotela inbesteko garrantzia ikusten. Igual, guk ez diogu horrelako garrantzia ematen Euskal Herri mailan egiten diren beste ekitaldi batzuei, ez? Uh-huh. Osea, igual, jo que se, Iruñan egiten den, el pobre de mi, por decir algo. Yeah. Igual, meurentzako da super... Bai, bai. Zakit, barrura begira oso unkigarria eta guretzako ez, baino, eta hu iguala da, ez? Osea, bai. Da pizkat hori.
Irakurri dut, bueno, ez dakit egia den, baina lehengo aldiz, botaztenean zeledan apurtu egin zela hori soka... uste egia dela. Bai, bai. Eta hor, como, ez dakit zein jartzen dituen sokak, baina hemendik agurbero bat badago, ondarko jaietan, Leokadiren jeitxera doigoera ikusi oso noiz? Ez, bueno, sekula. Baina ondarru da beste rollo bat. Osa, marabire. Bada. Bai, ondarru da, dauka, osa, kostaldeko brisa hori horrek ematen die beste. Bai, maite dugu. Osa, panpin bat ere, osa, ondia da ere, no? Leukadia ondia da. Bai. Eta bere mugimendua, eske. Digo, bueno, bintzat gazte izen. Rollo jartzen zituzten abezala de estos de Euskaltel, egiten pues, dutela horrela. Kasi, osa, mugitzena, como oso modu. Eta bintzat, hori, Zeledon geisten denean, como, ezakit, como, eske bajako una elegantzia. Bai, bueno. Poliki egiten du pizkatu horrela, baina, ez da. Bai, dago bastante firme hor. Bai, ez da. Inoiz ez dut ikusi, panpina. Bastante handia da. Bai, ez? Bai. Uste dut, osa, nik horrela ez dut ikusi. Baino heltzen denean, osea ni orain arte izan naiz Zeleonen laguntzailea eta lagundu dut Gorka joaten alde batetik bestera eta heltzen zenean guregana porque justo geunden hor. Ostras. Ba, majo, eh? Osea, igual ni baino altuago izango da, osea, bai. Eta gainera, pues hori jartzen diote aurpegia antzarekin hori. Ba, peskat. Osea, ba. Panpina orain aldatuko dute zure antza izateko? Hori, no tengo ni idea. Edo zu panpina antza izateko. Edo ni botako naiz. Buah, guapísimo, eh? Buah, le gustatuko litzeda, que hor tirolina, nahi. Buah, ta tope. Muy fuerte. Bai, bai. Bastante chulo. Bai, ni hor ere, como... Claro, Zeledon izango zaren en Zeledon nagusia. Bai. Izan zinen Zeleon txikia nire laguna den garazia txarekin. Hori da. Claro, hori ere, o sea, bueno, ez dakiz ematurte zenituen hori. Nik hor bederatzi. Bederatzi urterekin, o sea, tela marinera, ez? Bai. O sea, horrelako zerbait egitea. Nik uste orain gogoratzen duzunean idealizatzen duzula pixkat. Eta desto magnifikatze dituzula gauzak pila bat, rollo ba. Dauzkat momentutxoak, mari, nola joaten ginen, joan bari izan ginen, Albaredara hor diputazioan doan hartzera aterkia. Horrelako momentuak baditut grabatuta, eta jo, horatzen dut eguna oso polit, ez dakit, baino hori, pues, super idealizau, logikamente, ditugun horitzapena bezala, ez? Eta gogoratzen dut, garaziri ematen ziotela, garai horretan zioten ematen beste aterki bat. Horrein, gero aldatu zen. Zestita, zen. Bai, hori, bai, otar bat, gogoratzen dut toiena de trufas de Goya. Perfectamente gogoratzen dut, joan ginera Goyara hartzera. Eta hori, ja, makoitzak eramaten du aterki bat, eta nik uste, hori, egokiena dela hori, ez? Bai. Eta bueno, bai, hori bai gogoratzen dut, ba bueno, gero bari irekitzen genuela kale jira guk eta txaranga bat bakarrik umentzako, o sea, hori da como guai, o sea, apuntando manera, o sea. Ta lehen esaten zenuten txarangarena, ba ni ere ados nago oso txaranga salea naiz, baina uste dut kutxin daukagula arazo bat, garai batetik aurrera hasten direnean las despedidas de soltera y de soltero. Bueno, es que hor daukagu arazo bat. Orokorrean, despedida de soltero y de solterakin. Eta eskontzak igual ero, bai. Como saio. Hablamos este estúpido velo. No? Baina hori, osea, nik uste izan bar dituela momentua. Eh? Osea, izan bar duela bere momentua gauza bakoitzak. Bai. Bai, gero sartuko gara horrekin. Txarangismoan. Bai. Eta hori, zein da... Osa, zein, guk pentsatzen genuen, bale, Zeledon. Baina, zein da zure lana jaietan, eta gero urtean zehar ere, ez? Zein da? Zeledonen lana ez da bakarri jaietan, ez? Ez. Ez. Ez dago ezer, holan urtean zehar, ezer roi ofiziala. Bai, daude gauzatxo batzuk, ba, hori, aterki ematen dizutenean, no zike, pues, bai egon bar dezula, eta pues hor, bai dala ofiziala eta derrigorrez egin behar duzu. Baina gero urtean zehar gertatzen diren gauzak dira, gehien bat, ba hori, arlo sozialean gertatzen diren gauzak. Pues, minbiziaren kontrako ez daki zer. Eta horrego mazen. Bai. Eta, bueno, gehien bat, agendazuk gestionatzen duzu. Orduan, daukazu bastante askatasun egiteko zure erara edo zu nahi duzun bezala. Baina bai, eta horrekin konturatzen zara ere,
oso guapoa dela, zein zoriontsu egiten diozun jende bati, uh-huh. bakarrik zu egotearen hor. Osa, ondela pare bat aste, onintzen grabatzen podcast bat, Asociación del Daño Cerebral, Arabako hori iktusak izan dituzten pertsonaia nagusiak, eta pertsona horiek logopedarekin batera daukate proiektu bat, podcast bat aurrera eramateko. Eta auki nuen beraiekin sola saldi bat eta tal, eta ere ez den soriontsu. Eta jo, igual gauza honek daukagun gauza hori politena dago. Osa, oso gutxirekin egiten dituzula soriontsu, eta jo, nire esku baldin badago, pues jo, pues que guai. Eta horrek betetzen nahu asko, osea, igual da politena, eta umeekin gertatzen da iguala, eta jende nagusiarekin lehen esan duen bezala, iguala, es la leche. Fiskatu lentzero, osea... Bai. Bai. Es que no puedo parar, gainean ez urtua ez daizkizu. Bai, osea, bizarra ezberdina da, da beste bat. Ez baino, osea, jode guai dago, ez, eta zuk ere erabaki alizatean una gertzen zare. Claro, hori da. Bai, horregatik nago hemen, ez? Eta, suposatzen dut, aurten jaietan, egitaragua ere goizez, egongo zarela, bai, sako gauza egiten, ez? Bai, ni bastante, osea, goizez egotea gustatzen zait asko, Gau ez ere, osea, a ber. Quiero decir, nire etxean esan diate beti, el que vale de noche vale de día. Eta, pues, nik uste dut, bastante ondo eramaten dudala asunto hori. Así que... Galdetuko dugu. Baina, bai, egin bai, galdetegi bat, ez? Api de calle. Baina hori, bai, gehien bat, zazpian hori umekin egomar naiz derrigorrez, zeloneta de urne txiki. Gero lauean, pues, logikamente, bai. Baina, gero horrela, hainbeste, osea, holan oso akto protokolarioak eta ez daude hainbeste. Lautik aparte, gero medio asko eta horrelako hauza asko, hori bai, porque, bueno, pues es que es lo que hay. Claro. Eta mundu guztia nahi du leku berdina, argazki berdina, momentu berdinean, eta, pues bueno, pues, baina hori ere, bueno, badaukat Gorka ondoan laguntzen hauela pila bat, eta bueno, esaten diala nondik joan, nondik ez, eta, pues bueno, pues, hori dago guai. Eta eskartzen diot pila bat. Bai. Igual datorren, osea, claro, aurten ere da zure estreinaldia, joango zara ere ikusten, eta, osea, eta, no sé, como ikasten. Bai, hombre, bai, sin duda, Eta seguramente gauza gaizki egingo ditut, seguro, pero completamente convencido, baina, bueno, ere igual baten bat todo ondo ere. Joe, claro. Bai, es. Evidente, bai. Zalantzari gabe. Bueno, eta, es que, gustora gaude hemen. Gustora gaude. Eledonen ez da, helike hontan. Egingo dugu... Salto. Jolasa. Ez dakit. Edo... Ez. Horrein. Bai galdetu nahi dizula. Eblan, ea daukazure daun, eta ea kontatu aldean. Txikitako jaien oroitzapen epikoren bat. Osa, zerbait... Boa, holan momentu guapo bat. Claro, ni beti izan naiz kuadriako umea. Metxo txikia eta pues un poco juguetillo y tal. Eta gogoratzen dut urte batean, igual hau ja preskrito y todo, o sea, ya ez da sortatzen. Dato kaletik, indoa zela joateko kale jiran, lehenengo kale jiran, eta pues de repente batek esan zian, Tori Iñaki! Pues eman ziaten spray bat. Bueno, margo spray bat. Pues nun margotu daitek. Pues lurrean. Ta, zer margotuko dut. Pues es que gainera justo, gogoratzen dut, garai horretan justo nekiela idazten. Y digo, es la mía, o sea. Oye, oporretan etxerako lanak, no sé, baino, hau igual konbalida, ¿no? O sea, bueno, hartu nuen, eta lurrean, así nintzen margotzen, pues, egotarrak, nire kuadriaren izena. Claro que sí. Eta H, E, eta jerekin nengoenean, de repente, ba, esku batek heldu ninduen hemendik, gau nire eta. Ja, pues, txakurtxo bat bezala. No, es que mandit ez dakin hori, pero tu eres tonto. Eta egon zen, ose, egon urteak, jartzen zula, eg. Benetan. Dato kalearen, justo BBU-aren parean, hortxe, jartzen zuen, eg, eta... Bastante posible, ¿no? Y jajajó la cosa.
Arrogaude. Bai, ez nuen bukatu, porque, pues, bueno, ez nuen lortu beste marakarik ez gehiago, baina, bueno, bai, bai. Ni izan nintzen. Barkatu, Gasteizko udaletxea. Hemendik. Nagusitan, seguro, beste historia batzuk daudela? Beste historia batzuk, baina horiek igual ez dute... Zindia kontatu. Ez. Laura, zuretzat, Gasteizko jaiak? Ez que nik ez nintzen egote. Ez. Non zeuden, Gasteizko jaietan? Oporretan. Beti? Familiarekin, bai. Bai du. Bai, a ber, nire gurasoak ez dira Gasteiztarrak. Eta ez ginen egoten. Osa, gero ja, bueno, agentzia, ez dakit agentzia neukan, baino behintzat nera bezaro potente bat. Eta hor ja zirintzen esaten, Gasteizko jaietan egon nahi dut, ez dakit zara. Eta hor duztik, bai. Baino, yeah. Bai. Txikitako anekdota askorik ez daukat. Ja, gurean ere kale egiten genuen, eske kutxi kalekoa ginen. Claro. Eta nik uste dute gurasoen eskemetan zegoela jarria, ez? Agustuko lehengo aste hori. Zaito. Bai, eta horre, eske ez dut hori itzen izena, kutxi sarreran zegoen pasteleria bat oso famatua, bueno, ba horre erosten zizkiguten kajetilla batzuk de cigarritos eta purito bat bakoitzaren bai. Eta gero beti pizten genuen, bueno, pizto, gurea, txokolata askoaz. Pizten genuen hortik, nun baiten. Bai, ni de hecho daukat argazi oso guapo bat, balkonadan, olako kriston puro batekin, gaur egun dela superitxusia, eta no seke, baino, guk egiten genuen, eta gustora gainera. Eta total. Horako katxarro batekin txokolatezkoa, maravilloso. Eta, pues, daukat argazki bat, eta, de hecho, gordeta super... Bai. Osea, eske, a ber, zeinek ez zuen errenai puro bat, claro. Justo momentu horretan. Eske, a ber... Gero ya, nera bezanotan hartu genuen benetazko puro bat. Que fue aquello. Bai, gu kuadriako bat eraman genuen etxera behin, osea, del blanco, osea, ta, esen, osea, esen segola supermoskorra, que ba, que ba, osea, izan... Tu, que de una... Cristo Mareoa, eta, con la Virgen de Guadalupe. Bai. Wow. Que fuerte. Egia da, orain kontatu zula hori, guk ere egiten, osea, tipo, ikusten genuen telebistan, eta erosten zizkiguten zigarrilloak. Egia, eske. Abeitu, ez duen gogoratzen. Gurasoak erretzen eta gu hor. Nire gurasoek txampanarekin egiten zuten brindiz bat. Beitu, kosas. La clase. La clase. Ya te digo. Oso, no. Bai. Eta, bueno, hortaz aparte, lehen zerbait ere esan duzu, entzun zaitugu, porai, esaten zure aitaren erruz, ibilizarela pues hori Gorka laguntzen, uh-huh. Eta orain ere esan duzu kuadrillan berari esker nola bai. Ze irakatsi dizu berak ba, Gasteiztarra edo blusa izateaz? Gasteiztarra izateaz, berak ez, bueno, berak erakutsi dizkidu oso asko, baina normaletek erakutsi bait izan da nire ama. Nire ama da, o sea, da pruden, badia semanitan ateratzen zen pertsonai hori. Baina, esain jartoa, klaro. Baina emakumean, eta da, hori da oso arabarra, oso gazteiztarra, eta dakizki gauza pila bat gazteizien inguruan, eta orduan, ni oso kurioso nahi izan nahi txikitatik, eta bueno, pues, gustatu izan zaitu erari entzutea, eta berak kontatzea, eta bueno, eta berari esker dakit gure iriaz asko, eta gure lurraldeaz asko. Baina, aitaren esker, pues bueno, blusa izateaz, eskertzen diot bereziki oso ondo basaltzea zer ez den egin behar. Beitu, ba igual apunteak pasatu behar dizkigu. Bai, igual pasatu behar dizkigu. Hemen publikatuko ditugu. Bai. Excel bat. No, bai. Egia da, eta hau da asunto bat, bari nik uste hitz egin behar dela, 20 urtetik ona, 30 urtetik ona, eta baina ere esango nuke 5 urtetik ona asko aldatu dela. Uh-huh. Blusatan esken ba kuadriak asko aldatu dira, antolatzeko modu asko aldatu da, sorionez nesken eta gizonezkoen zenbakiak bastante paritarioa dira, o sea, quiero decir, gure kuadrian iaia 150 gara gizonak, 150 dira neskak eta horrelako kuadria bastante daude, gero eta gehiago. Eta sorionez, ba bueno, geroz eta antolatu dago daude mekanismo batzuk erantzuna emateko onartu behar ez diren jarrerei. Mm-hmm. Eta sorionez,
ba, bueno, erantzun bat ematen zaie, eta geroz eta hobeto egiten da hori, eta naiz eta zoritxarrez egon, porque badaude, eta ba, gizonak gara garena, eta batzuk, ba, bueno, ba, ez dute, euren arazoak dituzte horrelako parrandetan, ba, bueno, egia da, erantzuna ematen ari zaiona, horrelako arazoei, eta geroz eta giro beagoa dago kuadrietan, eta geroz eta espazio seguruagoa dira nik uste guzti dintzako, eta bueno, hor ere, vamos, oza, sea, zozera argi baldin badaukat da, dei bat egin behar dela nire, ez dakit, nire hitzetik edo nire hitzartzetik, ba horretara ez, oza, sea, Gasteiz bihurtu behar dela espazio seguru batean, guztiontzako, guztiona dela jaia, eta que nadie le joda la juerga barkatu, baina a los demás, porque no, o sea, por, y por tu querer hacer lo que te dé la gana, pues no. Eta hori apiskat, erakutsi didatena, eta uste dut, bai. Erakutsi behar diegula, atzeti datozenei, ba, berri ez gertatzeko lehen zeuden jarrera normalizatu asko, eta bueno, ba. Bai, nik uste dut hor, como drastikoago jartzen baldin bagara, ez? Badagoela jende pila bat, bueno, Gasteizko jaiei, como guko egin diela, como urte askotan zehar, ba, akigu hor, pues, lehen esan duzun bezala, ez? Duela, bost, zazpi, amar urte tarte horretan gatazkak egon zirela, eskerrak eman behar zizkiela ere, mugimendu feministako kidei ere, egindako lanagatik, nahiz eta gara joietan iztilu de xente egon, eta aldaketak ematen ari dela, eta kostiente naiz, hori ba, antolatzeko modu asko aldatu dela, bai. Ez? Oraintxe bertan, blusa eta nesken komisioaren barruan, bueno, berdintasun lantalde badago, eta blusa kuadria bakoitzean dago lantalde txiki bat, arduratzen dena blusa talde baren barruan, gertatuko balitzeo zer, horri erantzuna ematen, eta bere dira, naiz eta ez pasatu juntatik, daukate beraiek zer esana eta erabaki hartzeko eskumena hori. Eta horrela izan behar da. Osa, eske, eltzen bada momentua, ez dela behar mekanismo hori, pues, izango gara zorion txugustio. Baina zoritxarrez behar da. Bai, bai. Eta protokoloak behar dira, eta bueno, eta ordo daude, eta modu baten ala bestean, ikusten duanagatik, ba, bueno, ba, geroz eta hobeto funtzionatzen dute. Ze ondo. Ez? Bai, posten gara. Bai, posten gara. Eta egia esan ez dela ez dugu behar izango, ez da inbesterako, egin behar dena. Así que, ba bueno, pilak jarri behar dituztena jarditzatela. Hori ez da inerraza, nik uste. Ez gualtatu batu behar dugu, en plan. Bai, bueno. Azalean. Baina, bueno, pues bueno, hemendik esan behintzat, esan dezakegu. Orduan. Bai, ez da, queda dicho. Bai. Zer geneukan prestatua prestatuta daukagu jolastxo bat gainera esan duzuna amak hainbeste lagundu zaituela bide hontan, vale. Patateirismo hontan ba gazte izarra edo izarra bat test, osea, izarra bat test barkatu, beti trabatzen naiz. Orduan, izarra ba Gasteizko, osea, Arabako izarra. Izarraba. Ah, buah. Wow. Aldatuko da izena, ya ez da zer edo ni izarraba. Bai, eta agertzen rollo. Izales de una bola con una raba batetik. Una chulada, bai. Bueno, apur bat Gasteiz zentrista, baino... Pues bizitza, ez? Galdera. Gara, bai. Aurrekoan, geunden ondarrun, zapata azulen, eta lehenengo. Josuen, duplak eta gero gu. Etortxanan garekin, digo, ba, hau da, oza, konkistatu dugu. Fantasia, bai, eta gero zumbarriko ja. Bai, dugu, gero zumbarriko ja pintxatu. Modan gaude. Ara ba, oza, patata da bide bakarra, oza, sin duda. Sin duda. Gora patata, jartzen duzure kamisetan. Eta gora ba, bazorra ere bai. Hala, gine. Bueno. Erresada. Erresada. Uste dugu erresa dela. Ba, daude aukera batzuk. Behar badituzu emango izkizugu, baina ez dela azukere nota. Vale. Orduan, lehenengoa, nola baleara etorri zaren ez. Zein da zure Arabako ondartza favoritoa? Hiru aukera daude. Ah. Venga, Ullibarri Ganboa. A, Ullibarri Ganboa. B, Landa.
eta C garaio. Nientzako landa. Da gehien gustatzen zaidana. Da gehien joatena esena. Niri ere. Bai, ez dakit. Izoskiak, hortxe, gertu. Mm. Bueno, ez da asko ibili behar. Hori da, bai. Segunetan honan parkatzen duzun ere. Jendearekin landara, garaiora bakarrik joaten naiz. Bai. No se, meditar. A meditar, a mis cosas. Solitaria. Pasear. gero, batean apur bat mendizale jarrita. Vale, ez naiz asko, ezara, aldenago. Bai. Baina, bueno, esan bar dugu ere, bai. Vale. Arabako ze mendi duzu gogokoen. Aukerak daude lasak. A, Zaldiaran, B, Toloño, C, Aratz. D, Santirso. Toma, toma. Es que nire familia... Bai, bai, ni Santirso asko gustatzen zait. Ditu? Zait, Bernedorekin daukat gainera, joaten ginen urtero udalekutan, tal, eta daukat horrelako... Zait, eta ikusten denez Arabako zati ezberdinak, pues oso guapo da. Gustatzen zait asko. Igual, uda honetan plana, Santirsora. Bai. Bernedotik igotzen zenuen orduan. Bai. Vale, vale. Gero, beste... Es que Laura jarri da. Estos juegos que me trae. Urrengoa da, lotu behar duzu. Herria dagokion kuadrillarekin. Vale. Vale. Honetan kale egingo nuke. A ver. Arreo. Ostras. Asilu. Eta Atauri. A. Atauri. Mendialdea. Abeitu, aukerari gabe. Bale, beste biak, behar dituzu aukerak, edo badakizu. Arreo ni idea. Ez? Bale, aukerak dira. Vale. Lautada eta Añana. Venga, Añana. Arreo, Añana. Dole, bai, bai. Bai. Éxito. Maquita. Eta beraz, Azilu, Lautada. Azilu. Lautada. Azilu. Nire txan Azilu esaten da, egia. Ah, bale, bale, bale. Estoy no haciendo la chulita. Ya, nik ez dakit non dago. Ez dakizu. Bai, gaunatik kiru kilometrotara. Ah, vale. Nongoa da Lauraren familia, por si nahi esau. Yo no sabe. Du lantzitik gertu, venga. Vale. Du lantzitik gertu. Gero, a ver, menú celedón. Vale. Orduan, bazkaldu behar da. Vale. Menú degustazion oietako bat. Venga. Bazkaltzera goaz. Baino, dena da... arabar, o sea, produktua da tipikali arabarra. Vale. Zer eskatuko zenuke? Badaukazu aukeraren bat buruan edo botako dizkizut nik. Bota. Artean. O sea, araban jaten ditu. Tipikali arabarrak. Baina bueno, adibidez, egia esan patata produktu aburuat kolonia da izan zen, ere bai. No sé. Baina bueno. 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 Bota aukerak, venga, baino, ba. Aukerak. Perretxikoak. Patatak. Barraskilloak. Gozua. Baskito sin eskita, ez es que me encanta. Ausartzea, pa! Babak. Eta ja. Eta ja. Igual bat emak aiago buratzez. Arabako herri osako ardoa. Bai, hori edateko seguro, vamos. O sea, incluso, igual txakolintxo bat egin dezagu, egiten badugu degustazioan, egin dezagu ya con maridaje y todo, o sea. A ver, lehenengo platera, pues igual... igual perretxiko nasi bat, lan, una cosa así. Baitu. Eta arabako txakolina, vamos. Lehenengo platera, dale. Lehenengo platera. Gero, barrun gorri batzuk. Bai. Eta hor sagardo pizkat, kuartangokoa edo... edo trebinukoa. Trebinukoa. Eta barraskio batzuk ere. Venga, hori... Dena hor, dale. Dale, sin miedo. Eta hori ardaua, bai. Hori arabarri osakoan, duzun lekutakoa, igual da. Bai. Ja, eski barraskio... Eta postre gozua, bai. Laura ni esaio gustatzen. ¿Qué dices? Joder, Gasteiztar karneta galdu. Ya te digo, fuera. Vamos. Nah, o sea, ni amako sondo prestatzen du eta oso gozoa da eta no sé, niri me mola mogollón. Igual izango da estuda la hori probat. Bueno, izango da. Es que baude batzuk txartxarra direnak, eh. Ya, orain. Cualquier persona le llama goxua algo también. Ya, orain roi industrialak direna eta lan pochito. Bai, baino ez da gustatzen como karameloa. Ah. Pues honena da. Pues es algo gusto. No pasa nada. Yo qué sé. A la barra arraba. Baina, bueno, zure amaren aprobatuz gero, igual, iritzez aldatuko dut. Bueno, eta gero, el kafearekin maskito sin eskitas, ¿es?
Dena, dena. Dena, o sea, simplemente... Ah, no, se han dusio el menú de gustación. Pues venga, hoy tibera, ya está. Éxito. Patata gabe, hori sí. Patata geratu da nominatua. Patata resaka egun batean, egite dituzu patata frigitu batzuk, o la cosa ser, no patatas con chorizo, la cosa ser. Tope. Me gusta, hecho. Me gusta. Tope. Eta zerbait gehiago, ekarri duguzu. Eta, bai, amaitzeko, botako izkizugu pertsona. Cuidado que va. Txan-txan-txan. Pertsona arabarren zerrenda bat. Aha. Eta, erabaki behar duzu. Zeinekin pasako zenituzken Gasteizko jaiak. Aha. Hogeita lau orduz, egun guztietan zehar, eh? Vale, osea, lautik bederatzira. Non-stop. Vale, vale. Hombre, igual lotara joan daiteke bakoitza beretxera. Bai. Baino, bai. Pero bueno. Bueno, igual baten batekin igual gau pasagitea ere posible da, eh? Bai. Ere bai. Gero, zeinekin garbituko zenituzken komunak jaiak amaitzerakoan? Vale, txosnetako komunak. Txosnetakoak, haike puntualitza. Txosnetako komunak. Porque besteak, bueno. Txosnetako komunak, poco se habla. Oso interesgarriak agertu daitezke hor, eh? Osea, ez dakit. Bueno. Eta, zeinekin joango zinen, perretxiko bila, bueno, jaiak amaitzerakoan igual ez duzue zertopatuko, baino bueno. Jara igan sasoia denean. Hori da. Sasoikoa. Bale, lehenengo aukerak. Vale. Lehenengo izan tanda. Hora igual durra baten dit, eh? Almudena zi. Vale. Raúl. Ostras. Eta Iker Jiménez. Irurak entzun behar ditu. Osea, bakoitzari eman behar diozu... Vale. Seguramente Raúlekin parranda bat. Bai. O sea, todo Raúl el rato igual... para oke. O sea... igual sartxo dago. Berdin da. Eso es el ingo dugu. Hace tanto que se me lo subo. Demora zuan. Nahi. Es que Iker Jiménez ikin ez naiz ikusten parranda bat botatzen. Ego ya san. Eta es berarekin zer egingo zen uke horro bat. Igual perretxiko bia, Juan. Fijo de aquí la pilla. No, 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 baio rollo. Es un rollo, cuidado. Sí, vamos aquí, a ver a Uchate. Vemos aquí las huellas del Basajaun y tal. Ahí súper, va, por la cuestión de bat. Igual. Va, eta, el Modena Cicekin, pues pobre chica, no, o sea, pues garbitzera como una chanda toca tus ellos, tanto rico, o sea, ni lekin, yo qué sé. Baio, pues por qué descarte, pobre, no sé. Baño. Malguada, igual vi como un garbitu ditu, ditzake aldi berean. Va, bai, hori bai, igual, aldarekin horre. Vale, vale. Eta bigarren zerrenda, venga, zuk esan nahi duzu. No, hombre, no. Ese bota. Vale, hiru izena dira hauek. Bai. Vale. Ojo, agárrate. O sea, egin bar dugu berdina. Berdina, bai. Vale. Beste hiru izen, vale. Ya está. Juanito Oyarzabal, Edurne Azkarate eta Juan José Ibarretxe. Ostras. Tope random. A ver. Ba, seguramente parranda botatzekotan ez dakit. Edurne edo sin salerengua? Juanito Oyarzabal. Eta Juanito Oyarzabal. Aguantatu, eh? Ostras. No sé si podía. Bai, risas varias, eh? Ez dakit. Edurnerekin parranda. Venga. Venga. Bai, adinagatik y tal, bai, nik uste adjudicado. Parranda. Adjudicado. Bai. Venga. Ya, personaje divertigarria ematen du. Gero, Juan José Ibarretxerekin... Pues, bueno, es que perretxiko tan... ez dakit, eh? Una chapa te van. Es que... Una chapa lenta. Bai, eta el plan Ibarretxe... Orkestu nuenean senatuan y tal. Bai, seguramente superondo pasatzen duzu. Bai, seguramente, seguramente. Seguramente. Baina, es que ere perretxiko tan eramatea Juanito Oyarzabal, seguramente... Jakingo du. Bai, jakingo du. Ba, venga, Juanjo, horre gertu bizizan dela leku askotan gero eskua garbitzera joan bat daiteke hori ajurianeara. Orduan, garbitzea txosnak, eta gero... Dale, gainera urbir urbi da. Horregatik, seguro irekitzen diotela, teko ertzenak irekiko dio. Kilometro zero. Kilometro zero. Me gusta, me eta Juanitokin, banoa, pertsikotan, bai. Oso ondo, ez zinio beto. Éxito, bai, bai, enkajatu dituzu denak, oso ondo enkajatuta. Ja, prest, zeleonizateko hau enkajatuta. Estamos. Pues bueno, arredi. Argi dago, nola zen, araba, izarraba zara. Izarraba. Izarraba bazara. Itxuz, itxuzia. Oia, jarri dia zuelenen urtea delako.
Es que hemen oso gauza randomak ditugu. Bai, o sea, bai. Ya, ondartza joateko y tal. Ez da indirekta bat, eh? Ah, ez, vale. Ez, da lagun batzuk aparitu ziguten bale bat daukalogu. Ah, bale. Ah, que ostras. Beste... Uste nuen aportuta zegoela hemen. Lasai, lasai. Hora indik ez daukago praktikarik kon mundo bueno, txupete. Bai, bizkatu nongo gratzen da, bai. Blusa edo neskarentzat, edo... Claro que sí. Hori, egiten den bezala, hori, urte hasten denean, esen dezaketen medioek, hori, lehenengo umea jaio dena, jazteizko jaien barruan, ital. Ojo, hostia, ojo, notizion. Txulísimo. Alea, apunta, venga. Puntxa aukiko ez duen, Polita, mendik proposamena, ere bai? Botata. Zele donen esku? Ya tope, tal cual, ya está. Bueno, eta maitzen joango gara, ez? Bai. Bai. Niri ja rapero aurikularra hori jausten ari zaizkio. Ez que ez du kontatu, baina ez zaizkio kaskoak zaitzen. Hainbeste... Too much. Gauza. Bai. Betaurrekoak zapia, txapela, ez dakitzen. Gaur burua dago, como gehiagi, lan gehiagi egiten. Oporrak behar ditugu. Bai. Tal cual. Ba, bueno, oporretan jo mañolen, mila esker, Iñaki. Zuei. Bai, oso gustora egon gara, egia esan, bai. Bastante erresa dena. Bastante. Bai. Ni ere, super gustora. Ikasi dugu, ere bai. Bai, bai. Bai, bai. Bai, zen iretzatzen ere ez zerbait berria. Oso, egia da, entzuten duzula, telon, gazteizko jaiak, bibibi, baina inoiz. Bueno. Ez dakizula, ondo. Ez genean, pues bueno, gertuti bizitzen duzunean da, ikasten duzunean eta dakizunean zer den gauza bakoitza. Ba, bueno, eta horien gertu daukazu, osea, que perfecto. Super ondo. Super. Ba, hori, eskerrik asko zuei. Bai, eta maituko dugu con una carta a Celedono, alentzero. Edo Gasteizko jaietan egongo zareten ontzat, ere, jo que se, pa quien lo escuche. Bai. Ez, hainbeste simil egin ditugu Alentzero eta Celedono artean, batzutan, egia da, que la outfit es bastante parecido. Egia esan bai. Ume batzu liatzen dira, eh? Ez que nola esan liatuko. Bai, benetan, eh? Osa, bata da argala eta bestea, bai. Ez? Eta egun batean esan zian. Ai, hori igual ere aldatu gara. Esa, bueno, ni oso argal, oso argal tampoko. Baina, oso, alde gaude ere, bai. Hori, esan zide, oza, eldu, justo, aterazen da notizia, eldu eskolara, eta ume bat. Eres el Alentzero. Ai, que joder. Niri begira horrela. Eres el Alentzero, jo. Maiti, okertu sala txapelaz, pixka bat. Es que... Yo, tapia konfusion, hori egia da. Es que rak bata dela, como neguan, ez? Ta ez dela gorra bustuan. Es que bestela. Bai, imaginatu, txaian dela. Claro. Que jaleo. Bai, jaleo. Ta jartze izute traje berdina. Bai, usantzeko, ba. Claro, ta gainera orain bizarra daukazu. Bai. Ya está. Hori beste asunto bat, a ver quien duko dudan bizarra edo ez. Ah, bada, asunto bat. Bai, bai. O sea, porque inoiz, zeleonek inoiz ez du esan bizarra. Eta pion biñak ez dauka bizarrik. Wow. Wow. Txan, txan, txan. Laizter ikusiko du. Ez dakigu. Etorriko da iraultza. Wow. Superbolita esan beritzateke como marrazki bat egitea. Tipo, bihotz bat. Tatuaje bat. Tatuaje bat. Bai, rollo trap star ahí, con una lágrima. Ez bai. Baino bizkarrea, osea bizkarrean, bizarrean. Ah, bai. Osea, rollo eginda. Bai. ez egin hori. Ez. Edo bizarrarekin edo gabe. Erabakiak hartu beharko dituzu. Bueno, bai, hori ere ikusiko dugu. Bai. Baino, a ber, garazi, karta bat. Nire izango da bakarrik. Ez, biona. Ah, bale, bale, bale. Ez du hasi zara. Eskari bat daukat. Bai. Daukagu, daukagu. Daukagu, daukagu. Bai, baina eskene nire, hau da, no, tipo, kutsikumea izatearen ondoriozko bat, da, mesedez, dultzainen erabilera mugatu behar da, osea, Gasteizko jaietan. Ezin dena izan da, gaueko, bueno, gaua goiza hor, zazpiretan heltzea etxera, eta zortziretan, ja, dultzainak daude kalean, orduan, mugatu behar da erabilera. Jo, eske dultzaina da, gau pasaren... Soñu banda, ere. Claro, gaupas. Claro, gaupas es baldin basaude. Tu! Es que, oso polita da soñu, eh? Ahí se me sartzen zaizu. Es como los clavos. El juego de los clavos. Ah, hori ere. Hori... Aquí sube bein irabazi nuela. Benetan. Lo juro. Qué fuerte. Lo juro. O sea, agurengo festa batzuetan, terabazi nuen sagardo botilla bat. Bero, beroa. O sea, baina beti dago trampa. Ez da irabazten. Bai, bai.
osea, benetan sartu nuela. Wow. Osea, ez dakit nola, oraindik, baina sartu nuen. Osea, eske zarata hori, osea, lota entzadi soile. Pa! Pa! Ui! Pa! Txartxarra, horrible. Sin más. Gero, zer eskatu gehiago. Gehiago. Ba, adibidez, claro, ni ez nahi zaldez darrekoa. Baino, ba, bueno, lehen esaten zenuenaren arira, ere eskatu dezakegu, ba, kontrolatzeko. Zer. Adibidez, pues batez ere gizonak. Ah, txisagitearekin kalean? Txisagitearekin kalean. Ah. Txisa egiteko daukatena horren erabilerarekin ere bai. Bai, nik eskatuko nuke ere, komun publikoiek jartzen diren jaietarako, maten du, utzi, urtean zehar, baliogarriak egite, oza, egiten zaizkigu, ez? Auzoetako txosna, auzoetako txosnen ondoan, hori ere eskatzen dugu. Bai. Eskatzen dugu. Gero ere, ez zentrifikatzea Gasteizko jai, ja, bale. Gasteizen, auzo pila bat daude, auzo pila bat, eta adibidez, ez dakit, Olarizdun, kriston kanpa handia dago orduan, hemen dikte. Gasteizko jaiak ez dira aldezarren bakarrik. Aldezarrak eta unietan ematen du dela bakarrik. No, auzo gehiago daude. Eraman aldira. Bueno, gero hor nola deitzen da, kaminante dagoen plaza hori, hor egoten dira Jose Lua nahiak. Guau. Wow. Baina da, nik uste, oza, zein izango da berentzako, guai, ekarri barko zenukete hoi, ona. Majisimus. Jose Lua nahiak? Bai. Dale, guapísimo. Bai, bueno, zein izango da berentzako euren kontzertua, urteko kontzertua. Igual hori da, eh? Ojo, eh? Hombre, salan, bueno, nik esango nuke hori dela. Ba, gizue hor, bakarrik, osea, daukate, jartzen dute txosna, hori antolatzen du okerrak blusetan eskataldeak. Eta daukate la txosna bat bakarrik saltzen dute la kaba. Eta ditzen diote la txampanada. Eta jendea doa... Bai, hartzera kaba. Ki fuerte, nik hori esnekin. Osea, juete mazarete, fijatu zaite, ez daukate la txola bezalako bat, eta bakarrik hori ematen da, nola da, jaten dena postrean kaba eta limoia, zela da? Sorbete. Sorbete eta kaba. Oie. Eta es gracioso. Bitu, eskertuko nuke txosetan beste zerbait egotea. Sorbete bai. No sé si un kaba, baina... Ja, baina, ja, sortzian, ja, ez dakizunean, zer edan. Sorbete bat, imagina. Zer, algo, algo. Zerbait divertigarria, bai, eta desberdin, mojito bat. De repente. Bai, eta hori, ez? Eta ja, amaitzeko, ja, amaitzeko, benetan amaitzeko. Aipatu duzu lehen, egin duzu spoiler. Bai, mai gainean jarri nahi nuela, bereziki hori, jaienen eraldaketa bat eman dela, ez? Ez duela ematen, baina azkenengo 10 urteetan, pues, gure Gasteiz honetan aldaketa pila bat ematera dela. Eta gogora ekarri nahi dudala, orain eta hemen, eskaria, zeledonekin gaude, ba, 2015 urtean gertatu ziren istilu hoien arira, bueno, ba, oroigarritxo bat moduko, bestakite, hor datokaleko iskina hortan, donde, no sé, jartzen zuen, no? Había mujeres que rompieron con la cara tapada escobas y no sé qué, ba, hor jartzea, ez? Horri esker, igual ez dela modua, edo, bueno, garai hartan, garai... Garaian garaikoak, ezin dugu, ustakit, igual gaur egun modu desberdinean egingo zen, ez, ekintza hori. Baina, bueno, mugimendu horri esker, ez, ba, Gasteizen oso enkajatuta zeuden, eta Gasteizko jaietan oso jebiak ziren, jarrera asko aldatu zirela, eta, pues, jaioietan errudun bilakatu zituzten persona horiek, igual, pues hori, momenturen batean omendu beharko zituztela, ez? Eta hori da pixkat, eta hori, ba, ea guztion artean, ez? Ba, kentzen diogun ere, ba, Gasteizko jaiei orain arte jarri diogun, como laino beltz hori, ez? Ez direla bakarrik, ba, jaietan ematen dien erasoak eta jarrera txungoak, baizik eta jaio hoien baitan oso gauza politak egoten direla, ez? Nik uste daukagun gauzari politena da kalea. Kalean bizitzen direla jaiak. Osea, que denbora osoan kalean 24 ordutan daukazula zeozer disfrutatzeko, zeozer entzuteko, zeozer egiteko. Eta hori da super guapo. Eta esaten duzunarekin, ba, super ados. Alatu da asko, jende baten lanagatik, jende baten ez, emakume batzuen lanagatik. Eta zorionez, bago de bideonean, eta jarraitu behar dugula bideonetan, ikuste.
Oso ondo zeledon. Mila esker, bai, zure hitzengatik eta gaur hemen egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Ikusiko gara. Ai, txuptxi. Bai. Nahi duzuten ean, badak izue. Hortxe, egongo gara. Hemen txe daukaztu zure ondartza. Jaionak izan, ere. Bai, oza, orain bai. Manoa ondartzara pixkat, ere. Ja, bueno, hor, egitera aurte karitzan. Bitu, ze ondo. Bai, behar dut, Ja, bai, disfrutatu. Disfrutatu. Eta pila kargatu. Hori da. Etorrenaren txako. Eskerrik asko. Zuri. Agur, agur. Agur, peñi.